Duela urtebete pasatxo egin ziren udal eta foru hauteskundeak. La urteko hazkunde ekonomikoaren eta enplegu sorreraren ondorengo hauteskundeak izan ziren. Araban, langabezia 10%-tik beherakoa izan zelarik. Alderdikideok, foru hauteskundetan zuen laguntza eta babesa eskatu genizuen emaitza on bat lortzeko. Eta emaitza hura lortu genuen. Arabako udal gehienetan, baita batzar nagusietan ere, lortu genuen. Gehiengo argia lortu genuen. Ezin genuen imaginatu, urtebete geroago, mundo mailako pandemia baten oraindik ezaguzunak ziren ondorioen krisi batera eramango gintuenik. Duela urtebete garrantzitsua zen gehiengoa lortzea, orain are gehiago. Arabak, Euskadik, gobernu indartsua behar dute. Berreskurapenaren buru izango den lehendakari bat behar dute. Eta lehendakari hori Iñigo Urkullu da.